Nik egunero, ez dakit jotzen do gitarra, ez dakit beti nago musikarekin, edo entzuten, interesatzen zaizkidan taldeak entzuten, edo... Hauka toki oso importantea, nire egunerokoan. Hobia da, neure asko asetzen nauen zera bat da, eta asko disfrutatzen du berarekin. Betirako hilere eternidade guztirako Kontzertuak baditut hor egiteko, hor ensaio asko egin behar dira, edo, bueno, bai, badago loan bat hor. Eta zentzu horretan horrela egiten dut, ez nago egunero ensaiatzen, egunero, ez dakit, nire repertorioa lantzen, ez hori pixka bat, zera, ez da, garaiaren arabera. Normalean jenteak eskatzen du bestea, zuzenean jotzearena, eta niri asko gustatzen eta zuzenean jotzea. Baina nik biek asko zatzen dut, modu diferentean, grabatzea oso lan gogorra, niretzako gogorra da, baina asko disfrutatzen dut, Gainera gustatzen jata nire gain hartzea grabazioa. Nik, por ejemplo, disko bat grabatzen doanean, instrumento pilo bat, eta nik jotzen ditut, azkenean nire gain hartzen dut, pisu handia hartzen dut. Eta disfrutatzen dut, bestela neunke horrela egingo. Benetan markatu nahuena, ez dakit, hor egon dira talde batzuk eta abesti batzuk, nik ez dakit, adibidez, Jaiotze Basatiko, Zutagar taldeko Jaiotze Basatiko edozein abesti, Mari bat jartzearren. Niretzako hori, ez esango zut, nik banituen 11-12 urte eta batean Zutagar bezalako talde bat entzutea, soinu horrekin, niretzako oso impactante. Oso euskal musika jartzen zuen beste maila batean. Ez dakit, nik horrela sentitu nuen bere momentuan. Eskizu adibidez, eskizu kasko lantzen zuen, ez dakit ez, gure euskal imaginarioan dauzin instrumentuak edo alboka eta horlakoak, eta gero roka, nik horrekin gozatzen nuen pilo bat, eta horretzako talde horiek izan dira, niretzako oso importanteak, gero nire sormenean bai, gero nik egia esan gero beste musika mota bat egiten dut, baina talde horiek ez ditut ahazten ez.
irautenen arnazestuak, erori zirenen hauzurratuak, porturatu nahi luketen erolako erratuak. Zuak urtzen beleran, mina, zutaz gazten da, ura. Maskaren topaleku, garaituan galtzen naiz, balantzaka, arrastaka, eramaten ditut, aurretik dabiltzanak, maniki faltsuak, irudite argitean, izakien larruak, espaldi koloreak, asfaltoan ximentzen, diren orduetan, zor nintzen diraute, iztizopen saldetan, beniolako musu, eternalenetan, barrote ugartuen, lubakira biltzen naiz. Soilik behiatu neguko zerua, etxeen atzean, soilik abitu abotz ezaguna, taloak hartu, ume garaietan eskolara joan gabe, gaixorikoean geratzen, nintzenean bezala, soilik behiatu neguko zerua, etxeen atzean. Aurkitu zintudan irrifartzu, enegitzak nahi zenituen entzun, biok segidan ulertu genuen, soberan zirela
hemen nire gelan sartu den hauni, kantak burusik ezten bakarrik, zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau, bardin zure bilurrek, zure akatzak nire begizetan, ikusten dozu zesteko lotzatu beharrik. Ez, hausen azni, da gustoko ez banozu, jodidu zaitez, bizitza maite dut nik, goizeko eguzkize, ta inoren aurrien, ez naz makurtuko. Ez naz makurtuko. Asteroideen antokira, irterak badakizuen ondiren, espazio untzietan, eta sanbradan aztertu zuten, jakitxuen eke batzia zuten, salbarurako unibertsoan, kuantifikazteke egun nura, maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabertan itxoin, errugabeak zirela antzesteko. Oh, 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 oh. Denborarekin begi bakarraren ondik eta norakoaz, jakin genuen kostatik joan zen ontzia galtzean. Bere buruari galdetzen zioten beste bidaiariek, zein ote zen espedizioren zama eta pena. Zorinaia da bidaiaren erdibidean, itxasora salto egin zuen, ezer utzi gabe. Ni hasi naz euskaraz sortzen, oindala esain beste, oindala 5-6 urte. Ordura arte gazteleraz egiten nuen, ez da lagun taldean eta musika nire lagun giro horretan erderaz egiten zan eta erderaz egiten ziren abestiak eta apurtxuen nik giro horretan murgilduta egiten nuen gazteleraz ere. Eta gero etorri zan ja euskal kontzientzia, gerora, ondala 5-6 urte, sormen aldetik ere kontzientzia bat eta konpromesu bat. Esatea, ni euskalduna naz, betidanik, baina ja ez da hori bakarrik baizik eta nik nahi dut, kultur mailan ere hemen aportazio bat egin, eta euskaraz egin nahi dut. Nabil banabil. Gauaren beroan zureak ulertzen, nabil banabil egunak marrazten, Lambroen menean ametsak orrazten. Zergatik negar egin, zergatik... Niretzako programa hori marabila bat da. Gainera non eta Nafarroan, ez? Hartu neuen oso
ez erronka bezala, baizik eta aukera bezala, ez? Ba, bueno, hor daukagu aukera bat, Nafarroan, ikastetxeetan erakusteko, edo nahi, gure aportazioa egiteko bai sormen aldetik, eta bai, gero programa horretan azaltzen da, bai, apur bat, azken hamarkadetako euskal musika zein izan den, eta, zentzu horretan zerbait aportatu alba da, ni posik. Gainera, ni hezkuntzan egiten dut lan, orduan, hor hezkuntza eta musika uztartzen ditut, niretzako programa niretzako egina. Nik txikitan betidanik eukin dut musikarako, beti erakarrita sentitu naiz. Ni liuratuta geratzen nintzen gitarristekin, gitarjolekin. Agian zuri ere gertatuko zaizu, ezta? Gitarrista rockeroekin, eta nik flipatu egiten nuen. Eta gurasoei, behin eta berriz, egon nintzen eurien atzetik, gitarra bat nahi nuela, gitarra elektrikoa. Nik nahi nuen gitarra elektrikoa. Ikasturte hasieran Euskara Mintegi Buruak ekarri zigun berria, esan zigun Nafar Gobernuak programa berri bat abiatu nahi zuela eta musikariak eskolan izena zuela. Eta zenbagarren mailan ematea galdetu zigutenean, nik esku altxatu eta esan nuen laugarren mailan lantzea oso egokia izango litzatekeela, izan ere ahozko euskal literatura jorratu dugu lehenengo ebaluazio honetan. Alegia, baladekin hasi ginen, koplazarrak, maite kantuak, bertsolaritza, eta gero horiek guztiak landu ditugu literatur mugimenduekin, romantizismoa, poesia sozialarekin, hartara zalantzari gabe oso egokia izan da. Nizan naiz eta kondena honen erruduna. 12 urterekin edo gutxi gora bera jaso nituen nire lehenengo eskolak, musika eskolak, gitarra eskolak, eta bertan ja lehenengo akordeak ikasi nituenean, 4, 5, 6 akorde ikasi nituenean, ikusi nuen kapaz nintzela sortzeko. Ustelen gezurra irentsi nuen. Batzuetan sormena ez dakigu nondik etortzen den. Batzuetan nik gaur egun ere, igual batzuetan badaukat arratsalde librea, eta esatu dut, gaur kanta bat sortuko dut. Eta gero eta sortzen. Arratsalde osoan zaude hor gitarrarekin, eta ez ezer ateratzen. Eta beste batzuetan, igual lagun batekin zaude, edo konprak egiten ari zara, edo paseo baten zauz, eta badator, sormenaren puntu hori, tximista hori. Gehien harritu nahuena izan da, normalean ez dizkigutela adibide asko jartzen, eta gaur kontan adibideak izan dira nahiko garrantzitsuak izan direnak. Harriek launtxia lehereginda. Eta gero 20 piko urte nituenean esan nuen, dauzkat hemen, 2000 sasi kanta, hasiko naiz pizkat letra ipintzen. Eta 20 gutxi urterekin hasi nintzen idazten, baina gazteleraz. Ni euskalduna, bizkaitarra, baina gazteleraz idazten nuen. Eta lagunek esaten zidaten, Mikel, egin behar duzuna da, disko bat kaleratuz, dauzkazu hor, ez dakizen bat kanta gaina ondo daude, jenteak animatzen nuen, ondo daude kantak, eta zergaitik ez zara animatzen, zergaitik ez duzu disko bat kaleratzen. Eta nik ez nekien zergaitik, baina ez nuen nire burua ikusten disko bat kaleratzen kanta horiekin. Eta hasieran ez nekien zergaitik zen. Eta gerora konturatu nintzen, zen hizkuntza. Nuen ikusten nire burua eroso, gazteleraz, eszena baten, eszenatoki baten, gazteleraz abesten. Gaurko saioa bikaina izan da, Mikel Inun bikain aritu da, eta esango nuke ikasleak inoiz baino engantxatuagoak ikusi ditudala, gustora, gozatzen. Barkatu nire gorputzaren galtza, bero guzti zuri izar artean,
nahi nuke gatza izan zure elurrean. Niretzako, hemen ikasleen aurrean egotea, euskal gure kulturanen musika saltzea, apur bat badira saltzela batzuk ere, horren inguruan aritzea, sormenaren inguruan aritzea. Niretzako behintzat oso aberasgarria izan da. Eurentzako azken finean ikastetxera etortzea pertsona barri bat, eta gainera musikaren inguruan hitz egiten badu, eta sormenaren inguruan hitz egiten badu, eta nik uste dut oso, ondo hartu dutela, gustora egon direzela. Behintzat hori somatu dut nik. Nahi nuke gatza izan zure elurrean. Azken finean da gure kultura erakustea. Gure musika kasunetan, musika gure kulturaren parte bat da, hori erakustea. Hori Euskal Herriko ikaslei azaltzea, horren inguruko saio batzuk ematea, nik uste dut hori oso positiboa da. Kulturaz ari garenean, hezkuntzaz ari gara, eta bertan hori, saioetan bertan sustatzea, egotea, oso programa egokia begitatzen jata. Zure gabezia. Asmoa da, eurengan eragin bat izatea, horrek. Lortu dudan, ez dakit. Azkenean horretaz ari bazara, sormenaz ari bazara, apurtxu bat nik uste dut arro hori, nik uste dut geratu jakiela. Eta bada esperientzia bat nire partetik behintzat errepikatzekoa. Etorriko nintzateke eta jarraituko nuke programa hau egiten. Duda barik. Uste dut oso gauza interesantea, oso ekimen interesantea dela.